Kaixo, nire super txiki eta super familiak, zer modu zaudete. Gaurkoan, 5 puntu garrantzitsuez hitz egin nahi dizuet. Egunerokotasunean gure seme alabakin, pixka bat harreman horretan lagunduko gaituztenak. Bakizute, beti gabiltzala korrika, presaka eta pazientzia gutxikin. Lehenengo puntua izango da, errespetua, baina elkarrekiko errespetua. Bi norabidetan, bai? Gu gea gehiago, behaien gida moduko pertsona batzu, bai? Ez hainbeste autoritario moduan edo zigortzaile moduan. Pixka bat guk erakutsi behar diegu errespetoz bizitzen eta eredu gera. Bigarrena oso importantea da. Behin behar dugu konexio emozional bat, bai? Denbora guztian zuzentzen egon beharrean hau ez taula, hau olein behar dezu, beraieko bete ikasten dute maitatuak eta ziurrak sentitzen direnean, gero autonomia minimo bat lortzeko. Ados, hirugarrena muga finkoak baino adeitasunez, bai? Izan behar dute sinpleak eta errazak. Beldurrengan oinarrituta? Ez, baizik konfiantzatik abiatuta. Bestela zeingo dute, aurrak askenian, beldurragatik obedituko digute eta hori ez da helburua. Laugarrena, trebetasunen irakaskuntza. Ez obeditzea soilik, baizik zer bilatzen da umeak ulermenagatik ekintza egitea, ez sumisioagatik. Hau da, ulertzea ez da, trebetasun batzuk behar direla bizitza hobe bat eraikitzeko garaian. Eta bosgarrena, azkenean hankasartzeak egingo ditugu eta egingo dituzte beraiek ordun, ikasi behar dute direla hobe ibiltzeko ikaskuntzak. Ez dugu zigortzen utxe egitengatik, baizik laguntzen diegu eta hausnarketa egiten dugu hurrengo batean hobe aritzeko. Esan beharrean, ez baduzu orain jasotzen telebista gabe geldituko zea, ze askotan niri ere ateratzen zai, ulertzea, ez konektatzea, ulertzen dut, nekatuta zaudela edo gustora zaudela, baina orain jasoin behar da eta elkarrekin egin dezakegu. Edo erdibana egin, eskertzen dut zure laguntza, horrelako gauzek laguntzen dute. Ez galdu iraiaren 9, badaukagu doak online tailerra, arratsaldeko 6, eta gauza oso ederrez hitz egingo dugu eta batez ere arazoan nola gainditu. Benga, bidali dazu mezua ja.